farlaranja bat margotu diogu eguzkiari. Goizero indiezagunaren koloretsuago argi. Lagunok, baldakizu maiatzean irriaren egun ospatzen dira. Nik badakit, irriaren eguna maiatzaren lauean hain zuzen ere. Maiatzaren laua atzerratzen dugu honezkero. Berdin dio largamista tiritatxoko esaten du oso asuntxua dela irri egitea. Bai, egin diezaiogun irri, maite dugun orori. Ziur zuek ere, irriaren polita duzuela. Gozoa. Pupuk eta lorek bezala. Aizue, bidali guzue, zuen irrielaguna.comera. Bai, marrazkia, argazkia, eskulana. Ez aparte hartu, kamera ederroren zozketan. Horrela, irria jaso halko dituzue, zuenak, lagunena, familikoenak, dena. Hola, Euskal Herria! Euskal Herria! Euskal Herria! Euskal Herria! Euskal Herria! Altxor bat badaukat, zurekin banatu nahi dudana, lupean gorderik izkutuan ez dagoena. Musua bezala, eman eta jasotzekoa da, euskara goxoa, espainetatik bihotzera.